Astero literatur margo bat ekartzen dugu komatxo artean saiora. Gure gela honetan margo edo kuadro franko bildu dugu jada. Literatur jarraitzaileek margo hauek ikusteko parada izaten dute. Edo tira, ibilitateko parada, Gaur margo berri bat ekarri dugu. Gerlari zuria. Alaxe duzena margoak edo kasurako liburu bat. Egileak berriz Joanes Urquizo. Liburua ezagutu baino lehen, marraztu ezagun gure solaskiaren soslaia. Joanes Urquizo Bilbon jaio zen, 1955 garren urtean. Nahi dura egiten du, Galdaka hon esatu zen jaio baino tira. Galdaka hon hasi zen, Euskal Filologia lizentziatua, Deustuko Unibertsitatean, jaiotze zertalduna, 20 urtez hasi zen Euskal ikasten, gaztaroan mota askotako lanak egin zituen, Dinamarkan ibili zen 3 urtez edo, eta han ibili zen bulgari, legio garbitzaile, egunkari lanatzaile, geroago gaztelaniaz eta euskarazko irakasle izan zen, baita hizkuntzaile, eta egun zinema eta telebistako gidoilari lanetan, bihardu. 80 garren urteetan edo garai hartan Bernardo Atxaga, Jose Mari Torralde eta Joseba Zarrina Indiaren Pots mangarekin kolaboratu zuen. 83an Txitsua literatura aldizkaria sortu zuen Laura Mintegiekin. Hainbat egunkari eta aldizkaritan kolaboratu izan du, Euskadi Xiuz, Aiztasuna, Pots, Argia, Susa egunkarian. Eura ere bizizelarik edo zehar. Dozena bat liburu ere idazki ditu, eta horregatik garri dugu, idazle gizara, genero ila guztia landuz. Eta guk lehen esan ezela, gerlari zurian nobelaren kabitara gonbidatu dugu Joanes Urquizo. Kaixo ongi etorri Joanes. Erik asko. Tira, beti garrapataka edo bizten geha, eta gero gainde gila da bat edo botako diogo zure soslai horri, artean, sarreran arte gisa edo orkesten dugu honeak hartzen dugun kuadroa edo liburua, eta, bueno, hemen gure gara horretan mitzigo den aparatua zintzilika eta horiek alako paisai bat izlatzen dutela zaten dugu, eta gazi da, eta zintzat entzuleek inurita dezaten aparatua ditugu, euskal literaturaren paisaia, nola ikusten duzu, erorre, paisai hori? Navarra, zorionez, zorionez. Navarra esate horretan zer... Oparoa, Navarra, askotarikoa. Bai. Eta zer horrek, zer zuzeok, paisai horretan nola ikusten zure burua? Bueno, ikusten dut, ez da gutxi, ezta? Ikusten dut, kontuan izan behar da, normalean jorratzen dudan generoak ere baduela bere esparru txikia, baina ni neu, esparru horretan, genero horretan nik uste dut, ondo nagoela, eta, en fin, gutxionez ezaguna naiz, ezta? Gehiago ez dut ezatzen. Hori da, paisai horretan, edo, esan dezagun, paisaia bere izanagatik, kuadro askotariko paisaia baita, paisaia bera esan dut daula, esaten dugu, baina, bueno, ibarre eta zoko asko, nobela ontan ezera, gero ikusiko dugu. Aventuretan edo aventura zale edo izan otezinuen gaztetan, bai, aventurari buruz idazten duzu sarri, tira, nola izan zen bagara jura edo? Literatura oso polita. Opagoa. Bai, oso polita, gogorra, aldizka, baina oso polita. Eta jakina, bakarra egunean zer egiten dut, ezin egiten ja aventuretan ibili, iratzi egiten ditu. Horitza alduzu guztokoen genero gizara, esan egin dut, esan dugu genero ezberdina landu dituzula, poesia idatzi alduzu inoiz, gazteago zinela edo. Poesia gaztaroan, gehien bat, geroago ere zer egina dut, baina gaztaroko lana jorratuz, berkonponduz, eta gehien bat poesia idazten nuen Euskaldun Berria naizenez. Prosarekin atrebitzen izmintzenean, niretenean poesia. Beti zaten da izakia, beti beste modu batez izaten baita poesia eta zina. Bueno, hor, ez da gitargitu dugun, Bilbon jaioa za? Bilbon jaioa naiz, alabe arklinikok, nebenek ez hori da. Esan ala,
nik uste dut hori ondo hartua nuela. Ondo dago. Hala ere pesatu nerekiko, ze galdaka horrak bizara. Nik galdaka zarra naiz. Galdaka zarra naiz. Han bizizan ginen, 16 urte beten izan arte. Gero ere bestalde batetik horre izen esanguratsuak aipatu ditugu, post banda eta literaturan, zer esan handia ematen dutena gaur egun, eta haien gandik ere ikasiko zenuen edo? Haien gandik ikasi nuen, hasierako guztia ikasi nuen, ezta? Nuan gonbidatua nintzen. Eura, esperientzia handiko jendea ziren, ni batu nintzen erako taldea antolatuta zuekaten eta okerrez panago lehenengo aldizkaria, lehenengo alea kaleratua, eta konstituzioanik sarri mendirekin ikasten nuela unibertsitatean, klase berean. Klasekideak ginen, eta berak eraman ninduen taldera, gonbidatu moduan eta taldea eta, gonbidatu guztio, Bilboko aldezarrean baten ginen ez, neko etxetik urbineka eta ostira larratzaldero, ostira gauero araioten izan. Gaur egun edatorita, gidoilari edo gidoile bezala aurkeztu ditugu, ofizioz eta bandidez, gero literatura zurazki, hori bide baino gehiago beti ere, bizi bide, nola ustartze dituzu bidea? Ustartze dituz, bai. Batez ere zentzu batean. Gidoigintzak ematen dit teknika bat, gidoigintzan teknika funtsezkoa da, literaturan ez beste, segun ze genero jorretzen duzu, segun ze estilo, daukazun, ez? Ni gazten literaturan nabilenez, gidoigintzan ikasitako teknika horrek asko laguntzen dit. Batez ere, abentura generoan eta pilo batez. Zaten moduz dago alorro hori, galdera nire zureko behako menuke... Gidoigintza. Bai, alako... Euskal Herrian nahiko pobrea. Euskal Herrian ez dago ikusintzunezko industriarik eta horren arabera ez dago gidoigintza holan potolorik ez, gabiltza, hortzear, bizibidea atera nahian Euskal Herritik kanpo. Madrilen, Barcelonan, nik azken urteotan sortzen hasi dut eta, badaukat zer egin ez da Euskal Herritik kanpo, Euskal Herri barruan ere bai, baina nahiko tarteka marteka bai. Sintonia lagun eta lagunen bat, baliteke lagunen bat azken unean bildu izana, Zene zerkizo dugu, gonbidatua, gaur egungo saioan, eta gerlari zuria derizan novela dela izakidan. Apilila saria, joan urtekoan, apililan gaude, eta aurtengoa zela, betontan emango da, baina beti badakigu literaturan, eta liburuak ez zirela, berehala eskuratzen, honek egitzat ikusizun aldia, jaurrian, Bai, urrian. Bitu, apiriatik urriba. Eta gero nire honek eskuratu bazakite urte hasieran, eta gero ere gizon honen aztetik ibili nahian edo guri intelitzat, eta azeko eta behin, saria, zorio nahi, eta beti nun baitetik hasi behar, eta nondi nola liburua, zer da, beraz, zure ibili. Beitu, liburua, zezango izut, hasiko naiz kontatzen pizkat nola sortu zen ideia, ideia sortu zitzaidan, orain dela zenbait urte, gaur zuria pertsonaia kondairaren inguruan argitaratu zen liburu bat zelata. Ni beti kondaira historia zaharren zalea izan naiz ezta, orain dela 8 urte argitaratu zen alako bat, euskeraz, ezta? Eta ni berehala erosi nuen fikziozko historio polit bat izango zelakoan, ezta? Eta arkitu nuen, kondairaren inguruan, horti zehar dabiltzan, historiotxoak, historiozatuak batuta, baina elkarrekin loturan biri gabe, ez zegoen fikzionatuta nik fikzionatuko nukeen, edo azken batean fikzionatu nuen moduan, eta orduan, holako guztune bat geratu zitzaidan, pertsonaia horren inguruan zer egin beharko zela gero da, eta ideia horrekin geratu nintzen buruan bueltak ari zitzaidala luzaroan. Harik eta behin batean interneten beste zerbaiten bila, Irlandako beste kondaira batekin topatu nintzen.
eta irakurri eta berehala konturatu nintzen ura zela, nire ideia horri falta zitzaion hanka, ez? Ja, osatzeko, ez? Ba, horixe, alde hori ikusiko dugu bereziago, euskarazko lehen saria, apila sarien barruan, estatuko espainolekoan, alegia, ba, bueno, argitaratzen, bizi diren beste hainbat hizkuntzatan ere zabatzen baita, baina, tira, ez dakit gaztelaniara itzulia epaimaikidei bidaltzeko, alderantziz, nolako prozesua bizi zuen ba honek. Bueno, normaltasunez, Euskal Herritik doazen hautagaiak euskaraz idatzitako liburuak izaten dira, eta normalean analizatzen da, eta jakina beste epaimaikoek uler dezaten erderatu egiten da. Nire kasuan, nire historia sariketa honetara aurkezteko erabakia idatzi aurretik hartu zen. Argitaletxe eta bion artean erabaki genuen hautagai moduen aurkeztea. Nik normalean horrela zelan egiten dut. Argumentua, sinopsia edo idazten dut 5-6-7 horritan, nahiko ondo borobilduta, zehazkizun guztiez, eta hori azken urteotan hori izaten da argitaletxei aurkezten dira dena. Nola, suposatzen dut horrezegatik dela, nola, zautzen egiten ja aspaldi danik, nola badakiten, nola idazten dudan, eta horrekin nahikoa izaten dut printzipioz nire historia bat onartzeko. Eta gero jakina, ez baduzu zenbirik egiten aurrera doa hori, eta? Horrela egin nuen, eta horrezegatik zegoen ikasi gabe liburua, erabaki hori hartu genuenean. Eta horrela nola, egora, errerat egin behar zen, erabaki genuen bion artean bat, eta zeratik ez dut zuzenean idazten erderaz, eta gero zuzenean idazten euskeraz ere. Eta lai genuen. Eta esan daiteke bitan idatzita, edo lehenik idatzita gaztelaniaz, eta gero itzulpen horrela... Lehenik, nire bizitzan lehenengoz, lehenik gaztelaniaz idatzen nuen. Eta gero egin nuen bertsio moduko bat... Ez da erabateko itzulpena. Kaso honetan. Gainera guzturia da... Ez eta itzulpena ez da. Eta bestela ere gero ikusiko ditugun ezaugarri horiek gaia gaztelania eta harri-gorriaga dela, busturia dela, eta bueno, ikusiko dut bizak. Zare kontu, esateko beti de hartzen dugula forma aldetik liburua, eta, bueno, izenburuan eta atalean erreparatzen dugu. Kaso honetan, bueno, zarietatik erosten dien liburua, gero nirezi, eta hor azaltzen da gure gerlari xuria, baina, bueno, ez dakite olako gran zizpaz, edo, bueno, almazen handitan duen, adinen gazte ditako bat ez dute daitekeen, ez da muguz ezala daitekeen. Beitu, azala arazo bat dauka, esango dizut. Liburu hau bilduma berezi batean dago, apirila sari guztiak daude bilduma berezi batean. Eta bilduma honi ekin ziotenean, azalari dagokion erabaki orokor bat hartu zuten. Beti argazki bat atera beharko zutela azal moduan. Karo, lehenengo 5 urteetan ez da arazorik izan, zaridun guztiak historio garaikideak izan direlako, ez da? Gaur egunean gertatzen direnak. Gator, zeigarrena nirea, eta da, alako garai baten gertatzen den historio fantastiko bat, eta orduan, argazki batek, kalte handia egiten duen manizute dut, eta baina ez egon atzera egiterik, ez egon bueltarik hor, eta egin genuen, muga estu horretan, ahal genuen, horreren, ez da? Gerrari xuria, lehen aipatutako baiaun xuriaren hildoan, hautatua. Bai, hori da. Bueno, gero, sartuko bera horretan. Eta gerora utzi gabe, jarra zaitezen, gerla zuria deritza liburuaren baitan, druidak, sorginak, aztiak, deabruak edo demonioak, horretan ere zurezi badago berizketarik, demonioak itza horra geltzen hori dira, azaldu iguzu gola, historia dramatiko, fantastikoa, aventura, bueno, nik aurreatuko ditu gazabatu, baina Irlanda eta Euskal Herria, Euskal Herrian barruan Bizkaia, zuzero, hola, bizikarra izaki da arrizikoa, Urdaibai, bueno, ja gaztigatu diguzte da horreatu diguzte hori guztia, baina ezin bestean edo, alako historia bat gauzatzean Irlanda eta Euskal Herria behar ziren? Lehenik esan beharko ditzateke, entzule ditugu Gipuzkoarrentzat,
jaun zuria, askok igual ez dute jakingo, jaun zuria dela kondaira bat, Bizkaiko kondaira bat, Bizkaiko ustez izandako lehen jaun edo buruzagiari buruzkoa, badauka olako ondar historiko bat, trasfondo historiko bat, beraren kondairak, baina, azken batean kondaira sortu zen 15. mendean, lehenik idatzita dago Bienandalzase Fortunas Lope García de Salazarren liburukote batean, hor Europako hainbat legu edo lehenazen jatorriak aipatzen dira beste honena. Eta esaten da, jaun zuria izan zela Eskoziako printzesa baten eta deabruaren semea. Eta berak, halako arrisku egoera baten aurrean, batu zituela bizkaitarrak lehenik, eta berein buru jarrita, zipoitu zituela guruketa batean Asturiarrak. Horrek badu trasfondo historiko bat, azken batean Asturias, León, Erresumak, alako batean, ez dakiz zenbagarren mendean, zazpigarren mendean, saiatu ziren Bizkaia okupatzen. Gaitzu demografia handitu dintzen, lur berrien bila, zijoazela, aldo ziren, binaldiz saiatu ziren, lehenengoa itxaso etorri ziren Bakiora, eta hurren urtean lurrez, Araba aldetik sartu ziren, hego aldetik, eta igo ziren Arrigorria garaino. Eta hor, antza denez gertatu zen guruketa hori. Eta Arrigorriaga esaten da, jatorriz padura dute, oraindik ere badago padura izena hor existitzen da, Eta zergatik hartu zuen izen hau, jakina, hainbeste odol izuri izenez, hango harriak gorri zindatu zuen. Mitologiaren ja, eskarrezazioa eta polita oso, gero, hortan gaudela, izandako planak, esaterako, Mornartan, horieko da dira... Bai, izen guztiak benetako dira. Nik bizkain, horrek badu bere zeitasuna. Alde batetik esan beharra da, nik dokumentatzeko joera handia daukadala. Egiten dudan, idazten dudan zer gauza, beti dokumentatzen dut. Eta kasu honetan, hilo bat irakurri dut, eta beste arkitu nituen hor interneten, hainbat testu, aintzinako Irlandar errege eta errege lehenuen izenekin eta erreskekin, hortik hartu ditut izen guztiak. Baita Bizkaine ere, nonbait zion pertsonaiaren inguruan hartu ditudan kondairen artean, batean aipatzen da, beraren klana, zela Baiskne, hau da, B-Y-S-C-N-E. Hortik Bizkainera pauso oso laburra dago, eta justu hori aurkitu eta oso bat zetorren buruan neukan idearekin. Lehen, epatu dituzu jaun hau xuriatola, Benito Lertzoldik abesten du jaun xuriataria. Gero hori izan da, zion aipatu baduzu, hori da gerlari zuria, gero horra zantzia druidak. Euskal Herria etorrita, justo Matiena, emakumezkoa eta beti zorginkiria ginola lotuta, gero beste protagonista batzuk, klanekoak eta Mornartarren burua Gol eta Lint eta hola, ez da egitak sartuko, baina horrazten da, bizia eta ererioa, ererio, erioa eta espektroak eta erioarekin lehia eta bizi, gaitza eta gaur egungo fantasia eta abenturazko historietan oinarri hori da, Beitu, nik hor zalantza bat ekin nuen, hasieran, ze genero hori ekin, historia jadanik mentanean, ze genero jorratu, ze genero landu historiarekin. Eta zalantzan egon nintzuten, lehenengo bertsio bat, lau bostorri idatzi nituen, zen abentura historiko bat. Edo horre historiko bat, edo nahi duzun moduan. Baina ez zetan fantasia eroikoaren ezaugarri din. Gero Madrigo lagun bati eman nion irakurtzeko, eta karo, abentura historikoa, zer nahi du honek, etxaiak, benetako asturiarrak direla, diren lehenengo aurre bertsio hartan, Eta arduan Madrigo lagun honek esan zidan, hau argitaratzen baduzu, Euskal Herritik kanpo ez joan. Historia honekin, bera esango dizitu, nazionalista hau ez beti berdin, Beti badago, gure mitologian eta beti aguantatzen, beti burrukatzen kanpokoaren kontra. Eta ze puntza eman zidan, eta nik aldez aurretik banikanez zalantza hau,
berehala erabaki nuen, ez, osea, aldez horretik, ateratzen dut, fantasia eroikoaren generoa, eta fantasia eroikoaren generoa baditu ezaugarri konkretu batzuk, eta horiek erabili behar ditut. Zentzu honetan, zuzero esaten duzun bezala, beti euskaldunen izaera izan da hori, ez kasu honetan, Irlandarren ez bezala, etortzen dira perlari zurionen atzetik, eta hartzen dira arrasatzen lurra, eta bueno, konkistatu nahian, eta lehen esan duzun bezala, aztirenen kasuan, ala beharrez edo ala nahi ez. Eta bere egin nahian beste lurralde hori. Esan nahi nuen, euskaldunak horrela azaltzen diran historian, beti berean izan direla, edo ez da inola, hori de mitologia da, edo. Nik uste dut hori dela gure arketipo bat, geuk sortu dugun arketipoa, eta hor ez nuen egin sakondu nahi izan, eta horrela utzi nuen arrazoi bakar bategatik, oso ondo, oso bat egiten zuelako historiarekin. Nik kontatu nahi nuen pertsonaia baten historia eta. Lehen ipatu du, toponi aldetik eta gaztelen egiazita, emagun ez, busturia, padura zondo batio, ez, bestiz bat badago adirazteko bizkaialdean padura lintzura uste dut esaten dela ere, esateko beti ere itxasoko zera marismoa dela, ez, gero Arrigorriaga, Horietan eta pizkatazera ditu nolaren zerien, egitero sartuko berazten militan, gaztelenez egiterakoan, horrez zuken aldea edo, ezagun gauza egitegu. Badago alde bat. Olako izenak gaztelaniaz erabilita, izen ez ezagunak dira gehienentzat, Euskalderritik kanpo, eta mantentzen dute kutsu magiko hori, kutsu, zezen dizut, urruntasunaren oihartzun hori mantentzen dute, eta euskeraz ez. Zura hemen ari ginen kontu kontari lehen zabaldua dugu behitugu gara bat izkat eta dugu bien kasea, baina hori guztiko ditugu beste bat erako beti lehen hori eta izaerat, baina guz hartuko dira, bueno, novela pizka gehiago bi ikuspuntotik, ez? Irakurlea rapatzeko ikuspuntotik gakoak eta hola, ez? Beti holako generotan ikatu dugu espion dugu protagonista eta bere inguruan, klan bat egin, beste klana hor, gero bizkeratorri eta beste personaia, baina batuz ere hasi dan, eta ontan ez dana, ez ari behar tentuz ibili. Irakurlearen arreta ez galtzeko, hortan nola lortzen da hori? Lortzen da teknika oso zorrotz erabiliz. Eta hori egin daiteke, hasieran esan dudan bezala, egin daiteke erraztasun handiagoz, honelako genero bat jorratzen denean, abentura, komedia bai, hor badago egitura bat, erabil daitekeena, eta askotan erabiltzen ez dena. Nik oso garbi daukat, ofizioz oso garbi daukat, gazteantzat idazten dudan bitartean, teknika honetaz baliatuko naizela zehat mehat nire liburu guztietan, eta hain zuzen ere, ez zuk aipatu duzu, irakurlearen arreta harrapatzeko, erakartzeko eta zer egin behar da. Hor dago nik daukat arau nagusi bat, lehenengo kapituluan, lehenengo horrian bi horrietan, nabarmen geratu behar direla, bai generoa, bai protagonista zen den, eta bai historiaren lehenengo zantzua oso garbi geratu behar dela, eta? Maiera erazit oso ondia da, baina beti dirila behar du maierak, beti generoaren barruan, baina zure horre behar da prensa edo baten batek aipatu, iniziazio bidea aipatzen denean horren barruan kokatzen da, personaiaren baitan ere badoa edo narrazioaren. Narratzailea. Eta bidean ere iniziazioan beti dago eroi hori, ez? Bai, behitu. Nonbait irakurri nuen, eta ez da lehenengo aldia aipatzen dudana, iniziazio bideak literaturan eta ahozko literaturan erabiltzen diren moduan, errotuta daudela aintzinako gizarte haien errituetan. Gaur egunean ere, beste kultura batzuetan oraindik ere mantentzen dira erritu horiek. Eta iniziazio errituak benetako iniziazio errituak dira. Nera betzarotik heldutasunera pasatzeko erritu bat gelditu behar dute. Eta hain zuzen ere, iniziazio bidea esaten dugunean horren arrastoa aipatzen ari gara. Eta hori literaturan oso barreiatuta, oso eratuta dago, garai guztietan erabili da,
Eta azken batean hori da, eta nik uste dut historia honetan nahiko urbildu naizela jatorrizko herriko horretara, da? Gero, aipatu hasiera, gero amaiera, artean, erritmo, neurria, hortan, esan duzun ezela, gehioietarako trebitasun ezin diztekoa, edo bintzat, hortan zaizua bali mazara beti lagungarri, zinemarako genero ere bada, eta horrela ikusi batez, batira, ikusten da pelikula da, nuke ikusten dira. Hori, bueno, galdera da beti topiko, baina gustora ikusiko zenuke, gustora ikusiko nuke. Pantailan. Hombre, hau ikusita eta Euskal Herrian bizi garela kontuan izan da, honek izan berko luke pelikula izan ezkero marrazki bizidunezkoa. Baina alata guztiz garezki egia da historia hau, marrazki bizidunez egiteko, hemen. Ira, zaten ari ginen, filmarako, liburua, esan diru Baionesek, marrazki bizunetarako gehiago, ziurazki ere, baliabideak hortarako gaur egun ezinezkoa ez dakit, zaila baldin badaude, ere egingarria litake eta esaten zaidan, hori bizitza bezala, Bai, arazoa da historia den bezala oso gareztia dela. Ezinezkoa litzateke egitea gurea bezalako industri txiki batean, Espainia mailan ere nahiko zaila ikusten dut. Beste lehen bi ikuspuntu aipatu ditut, eta beste alizateke pixkat, bueltatzea modu dokor batez generora, alegia, aventuratu bizioa, hortan pixkat deabro harituko naiz, fantasi heroikoa, indartsu oten ez generoa, batzintzako bai, eta asko mozin ere egiten diote, esan ez, hau ez da garaia, gauza egiterak ez dut. Bada garaia. Hombre, zintzuk irakurtzen dute genero hau, gazte jendeak, ez? Dena dela indartsu egin batean. Asko ikusten den generoa da, baina azken batean gero ikusten dituzu. Espainia mailan gehien bat ikusten dena inglesetik ergaratua da, itzulia da, eta gero, tiraldiak nahiko txikiak izaten dira, 3.000ko tiraldiak, eta hori Espainia maila osoerako, ez? Orduan pentsa nidea, ez? Gaztelerozko bertsioa suposatzen dut ez dela asko salduko, eta orduan nire esperantza itaroten guztia dago jarrita, euskarazko bertsioan. Irakurriko dut, esaldi izanguratxua delako esaten diola zionik ere aitzak, oain gogosari behiz izena joan zait. Kumai, zukondo goazen duzu. Izan zaitezken nintzua, baina batez ere argia izan. Zadimenak etxaila baina indartsuago bihurtuko zaitu. Hor beti ere, kontrakarrean ez, etxaila, gaizkia, ongia, eta gian lotzen da gaur egun bizi dugun errealitatearekin, ez? Eta askotan ematen du, hortaz idaztea, pizkatagian gure baitan behar ez den moduko persona sortarazia dela, edo beharko litzake beste nola baiteko literatura, baina literaturan lehen ipaten genuen kaizkaia horretan beretari behar da. Literatura da, eta batez ere horrentzetan dut, eta esategoa. Hori da, bai ondo, parra induta. Batez ere literatura balio behar du tarte hon bat pasatzeko. Irakurleak goza dezan, entretenida egin. Horretarako batez ere. Gero, jakina, ezinbestekoa da idazleak bere barrutik zozer ipintzea, idazten duen edozein gauzatan. Eta zentzu horretan, jakina, nire subkontzientetik zozer adierazita dago hor, eskapatu da lerrotartean. Baina azken batean zer da, izia eta biaren arteko gatazka hori da literatura bera bezaintzarra. Eta nik kontzienteki eta propos iturri horretara izin nahi izan du liburu honekin. Tokien eraztunen jauna, hori da, bai. Ziliak, tokiak, gorde, etariko daude, zuzeroen nola bizi izan duzu hori. Euskal literaturak balu ere alako kira eta alako, beti euskararen mesederako eta denoren mesederako litoria. Izango balu. Bai, ni izan honen zalia izan dut biti.
Litzaizien ja urte asko, irakurri nenetik, eta ja, tirabira hori, eztabaida hori nahiko ahaztuta daukat, eta gaur egunean nik uste gehien bat onartzen dela beste genero bat bezala, eta onartzen dela behar bada bigarren mailako genero bezala, ez da literatura jasoa, gehienetan ez da izaten, genero honetan idazten dena, ebasiozko literatura bezala, ez da, baina zen batean zer behar dute gazteek irakurtzeko, ebasiozko literatura ez bada. Zer izagutzen ezuen, Buruzan inaiz, Ladron de Arana, bera da iriniarra, eta genero honetan aditua. Ekarri genuen, baina beste motako xake mate novelaren karikara, beste motako azen, baina beste liburu ere potola handia eta torkien esparrukoa, eta guai, berriki liburu bat ere plazaratu du, baina esan egin honekin, asko ez dela, baina beti ere, berak ala jaten zuen, ondo litzaike, gehiago baliz ere. Gero badago beste genero beretsua, baina ja aur literaturan nire bezalbako edo horrela Harry Potter gazteago entzatu zen nuen horretaz zerez baduz iritzirik, eta hortan ere aritua zara egiten. Niretzat behitu, nik irakurri ditut Harry Potterren lehenengo hirurak. Eta hau geratu nintzen ja azkenean pizka eta azun guztitzaidalako. Niretzat azunegia da, Harry Potterren liburu gehienak azun samarrak, euren publikoari begiratuta bintzat, ezta? Ni saldu egina izaten da alako adin tarte baterako bereziki. Eta adin tarte horri nik uste dut liburu argalagoa, harinagoa dagokiola. Ja, iriztea pizka negozio Bueno, ja tarte hau agurtu beharrean gaude, zein lanetan eritzea, ofiziozko edo Obidiozko laneko aparte edo, honetan ere egiteko? Literaturan eskuartean daukat orain beste liburu bat, pixkat baztertutan memendu honetan, urtengorako nahi nuen, baina ofiziozko lanak, ez dit ala utzi, eta baztertuta oraingoz, datorren urterako izango da, eta izango dira historio independenteak. Bueno, zain egongo da, artean ere, uste dute, musika ere karri diguzula ez dago dudarik, eta hau ere pizkak erlari gisa, Neil Young eta... Nik egazaroko musika. Ze kantua, intzuten ere. Neil Youngena izango da Tell Me Why. Izan dezakegu, Pionen espataren jantzeko zengarra. Baina nahiko poetikoa da Neil Young nago, Naizta ingeletaz egon. Truman Capote idazlea Ipar Ameriketako New Orleans estatuan sortu zen 1924an, Louisiana hirian. Zendu edo hil berriz 1984an, Kaliforniako Los Angeles hirian. Zendu zen. New Yorkeko Trinity Eskola edo St. John's Akademian ikasi zuen, bere lehen eleberria edo novela 23 urterekin plazaratu zuen, Otras voces, otros ámbitos, berrogeita zortzian, berean estatu batuetako hegoaldeko sureño edo hegoaldiar gazte baten nortasun garapena edo bilakabitea narratzen du. Un árbol de noches y otros cuentos, el arpa de hierba, seguir las musas, desayuno en Tiffany's, dira bere beste novela batzuen tituluak. Bere novela ospetsena, horrela ekarri du kritikak, Azan referia da, eleberri hau alibio edo dokumento novela bat da, berean Garden Cityko familia bateko lau kideren hilketan arrazen du. Itxura batez, arrazirik gabeko hilketak. Novela hau 1977an Richard Brock zuzendaria zinema da, eraman zuen. Truman Capote alaber musika para kamaleones, izeneko saio sorta baten egilea da, Casa de las Flores musikalaren gidoia ere ikasi zuen, La burla del diablo filmaren eszenografia prestatu zuen, alegia, zinema mundurako idatzi eta bertan aritu zen arrakasta handi. Hitz laburrean esan da, kritika bere obra goraipatu zuen, bere trebetasun teknikoaren gatik, baita bere ikusmolde eta uharmen zorrozen gandik. Guk euk ikarri ditugu, bere liburuen izenburuak gaztelaniaz, horrela jaso bai ditugu, eta esan bezala Truman Capote, Kaliforniako Los Angeles hirian, hilzen 1984an. Eta Truman Capote noren eskutik eta Ian eskurtitzen den eskutik.
zergatik galdetzen dut, bueno, programan entzun da zuena gintan, zalea eta hola da, guztoko, etorria, Oso guztekoa, espalditik bai. espalditik. Eta ezagutzen duzu bere obra, beti irakurri duzu, Bai, ezagutzen ditu lan batzuk. Otro otros ámbitos, aipatu duzuna, sangre fría ere bai, eta musika para kamaleones, nire favoritoa. Bai, ikusten baita beti ere, eta behar ere, zeurazki izango duzuzuk hainbat eta hainbat autore guztoko genero ezberdinetakoak, baina, bueno, hau ondo lotzen da gaur ekarri digun, ez da gintu asko zeurazki, idazlea ez dakit zentzu horretan fantasia egoiko eta hortan, baina bai, zure kasuan zuzeauk ere, zinema gintzarako edo filmetarako arizarako lanean, eta zeurazki, haren garrik egikasi, Bai, beti dago egikasi. Hoxe, ekarri diguzo liburu bat, eta liburu musika justo, musika para kamaleones, eta berrituko dugu gure sintonian, eta nahi duzunean, tarte bat. Es alta y esbelta, quizás de 70 años. Pelo plateado y suañé, ni negra ni blanca, del color oro pálido del ron. Es una aristócrata de la Martinica que vive en Fort-de-France, aunque también tiene un piso en París. Estamos sentados en la terraza de su casa, graciosa y elegante, que parece hecha de encajes de madera. Le recuerda a ciertas casas antiguas de Nueva Orleans. Bebemos té de menta con hielo, levemente sazonado de ajenjo. 3 camaleones verdes echan carreras a través de la terraza. Uno se detiene a los pies de Madame, chasqueando su ahorquillada lengua, y ella comenta: camaleones, qué excepcionales criaturas. La manera en que cambian de color: rojo, amarillo, lima, rosa, espliego. ¿Y sabía usted que les gusta mucho la música? Le contempla con sus bellos ojos negros. ¿No me cree? A lo largo de la tarde me ha contado muchas cosas curiosas. Que por las noches su jardín se llena de enormes mariposas nocturnas. Que su chofer, un digno personaje que me ha conducido a su casa en un Mercedes verde oscuro, había envenenado a su mujer y luego se había fugado de la isla del diablo. Y me ha descrito un pueblo en lo alto de las montañas del norte que está enteramente habitado por albinos. Individuos menudos, de ojos rosados, blancos como la tiza. De vez en cuando se ven algunos por las calles de Fort-de-France. Sí, claro que la creo. Ladea su cabeza plateada. No, no me cree, pero se lo demostraré. Diciendo esto, entra resueltamente en su fresco salón caribeño, una estancia umbría con ventiladores que giran suavemente en el techo, y se coloca ante un piano bien afinado. Yo sigo sentado en la terraza, pero puedo observarla. Una mujer elegante, ya mayor, producto de sangres diversas. Empieza a tocar una sonata de Mozart. Finalmente, los camaleones se amontonan. Una docena, otra más, verdes la mayoría, algunos escarlata, espliego. Se deslizan por la terraza y entran correteando en el salón. Un auditorio sensible, absorto en la música que suena. Y que entonces deja de sonar, pues mi anfitriona se yergue de pronto, golpeando el suelo con el pie, y los camaleones salen disparados como chispas de una estrella en explosión. Eskerrik asko, Janez. Eta, bueno, zer guztirako denborarik dugula, bigarren kantua ere aurkeztuko dugu, Indo beretik, ez? Bai, Indo beretik, gaztara hartako beste bat, Sweet Judy Blue Eyes. Bueno, eskerrik asko eta nahi duzen arte, Janez. Bai,